Ongi etorri, txerrendulariak web saioa, uda aurrera dijoa, eta pasaren astean Jago Agirrerekin egin genuen bezala, afizionatu mailako txerrendulariak eta protagonistak ere ezagutu nahi ditugu, eta horretarako, gizonezko ekimen bezala, aste honetan ere estatuko txapelketan protagonista izandakoa eta urte osoan zehar protagonista izaten ari den Maite Urteaga sorazu dugu, Eulen Nuk taldeko txerrendularia, eta elkarrezeta egitera Eulen Nuk taldearen egoitza berrira etorri gera. Jesus eta Ismaeli eskarrak eman nahi dizkiegu bertan izateagatik eta hemen egin duten lan ikaragarriagatik, gomendatzen dizuet danei etortzea ezagutzera, eta Maite hartu dugu, ez zaitugu etxetik urrun harrapatu, eta gizonezkoetan protagonista hunditzen zaten ari garen horretan, emakumezko afizionatu tropelean zuzara, hemen danen agotan dagoen txerrenduaria, ze denboraldi egiten ari zaren, Maite. Bai, eskerrik asko, Jorge. Bai, egia esan oso gustoa aurteko denboraldia nola idan juten aurrea, eta, pena bukaerako azkenengo lasterketak horrela amaitu izanaz, baina, behintzat, temporada osoan zehar indako karrerekin eta indako postuekin gelditzen naiz, eta oso gustoa. Euskaldun berriekin esaten dugun bezala, zu txerrenduari berria zera? Bai, berria, ja bigarren urtia aurtengoa, baina nahiko berria. Eta nola zoaz prozesu honetan? Egia esan, aurreko urtean bastante txoke izan zen, lehenengo urtea txirrindularitzan. Usten una baino nahiko zaio zen, zentzu hortan, pentsatzen un pedalai ematia bakarri zela, eta lehenengo urtean konturatu nintzen, etzala dana pedalai ematia. Eta bigarren urtean pixkat gogotxu gehiago erakusteko goguakin, eta pixkat lehen urtean ikasi nuna bigarren urtean praktikan jartzeko. Eta egia esan uste baino temporada biatea da, eta uste baino gehiago ikasi denbora gutxian, eta guztoa nolate dan dana. Nei, iaz, Ismaelek esan zian, badago zumaiako neska bat, txerrendularitzaz gutxi dakiena, baina ondo moldatzen dela pedalei ematen, zerketan nola engainatu zizun saltxa honetan eta batez ere lehiaketan sartzera? Egia esan hasieran Ismaelen kulpagatik sartu nintzen, ni garai hortan, lehen urtean, mendian eta triatloian egon federatuta, eta lesio baten inguru ondorioz hasi nintzen bizikletan pixkat gehiago ibiltzen, eta kontaktu baten bitartez Ismael enteratu zen ni hemendikan ibiltzen nintzala bizikletan, eta esan zi, nesken taldia atea berri deu, eta entrenamentu bat ingo deu gorla igoera iten, ez dakiz, eta esan entrenamentura salduko naiz, baina ezer prometu gabe, ni federautan hau mendian, eta triatloian, da naiz federauko bizikletan, temporadak ez dit ematen horren besteako. Eta, jo nintzen entrenamentura pentsatzen, nik enun ziklismo jarraitzen, ez mutiena, ez neskena, ez profesionalena, ez afizionauena. Eta pentsatzen nun, nivela oso handian gozala, naizta ni nahiko ondo moldatu bizikletan, nahiko nivela handian gozala ziklismo munduan, bai profesionetan da bai amateur mailan, eta entrenamentura junitzen pentsatzen, Maite, korlako igoera aguantatze baldin bazuiekin, txapo. Eta egia esan uste baino beto juntzan, eta denbora nahiko inun gorla igoera hortan, da orduan Ismaelek esan zin. Zu nahi, baina gu fitxa ingo izeu, eta nahi balin bazu karreran bat eo beste etorri, ongi etorri jasea, eta mentxe nola 10 minutura bizine zen herri ezea zara utzetikan, etorri probatu, eta ikuste balin bazu ez dela zure tokia, ez da zer gertatzen. Eta lehenengo lasterketa izan zen uste Espainiako kopako nojako lasterketa, eta kuston eguraldi txarra intzigun urte hortan gobratzea. Eta esan nun, bukatze balin baet, dueñei senyora, eta bukatu nun, eta oso gustoa, pelotoia gaizkira manun lehenengo lasterketan, baina oso gustoa, eta engantzatu intzin da, azkenean temporada oso behin nun. Aipatu duzu, lesio baten harira sartu jarri zinala biziketa gainean, bizikleta geroz eta gehiago, eta lesio geroz eta gehiago, ez? Gorputzaldia eta urtea daramazun. Egia esan, oain arte ez dut eukirorikoik, ez naiz lesionatu eta ez ezer, baina azken hilabete honetan 3 aldiz erori naiz, sorte txarra, eta oain, eskerrak, temporada bantxe bukatu dela, eta azkenengo aztia faiatu zait Espainiako kopako azkenengo lasterketa, eta horrengo gunean Pola de Siero zeon, gustoa ingo genuen lasterketa bat zalako, egia esan oso gustoa temporada amaieran harrapatit eta lesionek. Iazia ikusi genuen, Eibarren Euskadiko selekzioarekin aritu zinean, eta maila ona eman zenuen, baina horten ja estan izan da. Argi dago, azten ari den txerrenduaria zela, ikasten, tropela oraindik ez duzu batera hemenperatzen, baina aurten aurrera pausoa nabaria da.
nola indezue lana neguan, ze seguramente errendimendua hobetzeaz aparte, pixkat, gisa kuadria honek klase basikoak eman dizkizu. Bai, Mikel Eusandizagan ere direktore eta entrenatzaile pertsonala ere bai da, eta bere entrenamendu espezifikoen ondorioz asko betu dut entrenamendutan da, bai, lasterketetan. Eta, gero apartera, bai, egunerokotasunean privilegio handi bat dakat, nire herrian beste bi ziklista daudela konpetitzeuenak, eta herri onduan bai beste ziklista izan dakoak, eta asko gustatzen zaienak biziketan ibiltzen, eta privilegio asko dakat zentzu hortan, egunero baten bat dakatela ibiltzeko, ikasteko behienetikan gauza asko, eta nik usteet faktore horrek aurrera pausa handi eman dula nik lasterketetan nola ibiltzen naizen kontuan hartuta. Euskal afizionatuen tan ikusi dugu, batez ere Leharti baien ikusi zen zondi biltzen zeinan, baina askorentzat sorpresa izan dira Espainiako txapelketak. Hor, ez bakarrik afizionatu denekin, baizik eta onenekin izan zeinan buruz buru. Bai, temporada osoan zehar bai sentitzen nintzen estado fisiko oso honean, baina sentsazio honekan gertatzen zitzaitela lasterketetan geota maila baxu egon, nik ere maila baxu ematen nula. Eta lasterketetan geota maila altu egon, hortxe eta nintzala beti presente. Eta bainekan espinita hori, adibidez, aurtengo temporadan ez dugu euki aukera asko profesionalekin korritzeko, Durangoko lasterketa euki deu, eta hurrengoa jasen Espainiako txapelketak. Eta Durangoi baino lehen utio, bainekan zalantza hori, banekin ondo nebilela, baina enekin profesionalen artean ze mailetan ibiliko nintzen. Ni pentsatzen nun, igual, profesionalen maila zehola oso altu, eta ni maila bat beruago egongo nintzen, ez profesionalen artean, maila hon bat, baina ez nahazteko moduan. Eta Durangon bai ikusi nula, profesionalen artean maila nahiko txikunan ekala, edo bintzat hortxe ez disputatzeko moduan, baina aurreko pelotoian euteko moduan, eta horrek punts handi bat eman zin, Espainiako txapelketak ondo preparatzeko, eta alun dana emateko lasterketa hortan. Txapelketetan onenekin pare egoteak zozerrazan nahiko du, ez? Bai. Nik espero nun ondo ibiliko nintzala, baina bai urduri neon, ze lasterketa exigentia zen, baina eraberian aurrenengo portu luze horrek bai eskatzezun posiziona naukitzia, eozein atake hartzeko atentauen bertzinan, eta bai neon urduri hasierako karrera nola hasiko zen, gero horrek deziditzegulako namaierako karrera nola izan, eta ikusi nunean ja, intzanean aukeraketa bat bertan neola, oso gustoa, eta aguantatzea pelotoi hortan, eta azken finean lortu nun aguantatzea, bukaerako ja ezin izan nun, baina bintzat onenen artean ibiltzeko aukera izan nun, eta oso gustoa. Okeres banago, uzi ez zen txerrenduaren artean, zu izan zinean onena. Ez dago horretarako txapela, eskerrak, zebakigu maialetikan maiot hori ez da oso gustokoa, ja urte batekin nahikoa, baina, afizionatu onena estatu mailan ere. Bai, egia esan, bagenekigun aukerak zeudela ez profesionalen artean posizio hona egiteko edo lelena iristeko, eta ezin jun horren bila, baina horrela atea zen eta oso gustoa. Behintzat profesionalen artean karrera erdi baino gehiago ibiltzea eta gelditze esan ere bai profesionalen artean amaitzea. Eta orain, azkeneko asteko kontua izan da, Portugalin izan zarela, profesionalekin ere, eta zori gaitza. Bai, zori gaitza, eta nik uste gauza okerruak altziala gertau, eta behintzat bizirik gaude, eta nik uste bela rekuperatuko nahizela, hori pentsatzen. Nola junda Portugalgoa? Egi esan lehenengo biegunak oso kaotikoak izan zian. Ze, 5 etapako lasterketa bat zan, eta lehenengo bi etapak oso klasiko manuantzat zian, oso janua zan. Eta lehenengo etapan, nik enun asko ikusi, Espainiako txapelketatik zuzenean junginan da, Espainiako txapelketan oso zentratuta neon, eta orduan azken momentuan esan ziaten aber nahi nun junde, esan, jungo naiz, jake Espainiako txapelketa prestatu dituten, ararea azalduko naiz. Eta enitun errekorriak oso ondo ikusi, esan ziaten, bai, etorri, zuretzatin daude errekorriak, eta lehenengo etapan ikusi nunean, dana kolokazioa zala, dana janua, etzeon aldapikan, eta ez dakitzen bat pertsona eritxik ginen esprinean, 80 bat.
holako zoze. Eta, tiruro eta maosgarrena holako zoze izan nintzen, ez dakit. Eta orduan esan, nene, sufritu berdenik, buelta hontan. Eta bigarren etapare bai izan zen pixkat kaotiko zentzu hortan, etapa oso janua izan zen, esprina mukatu genuen horre bai, eta horren beste jendeko pelotoian, eta ezautzez nitun karreteretan nun Portugaleko karreterak pixkat eskaz xamartze duen zulo askokin, eta orduan, pixkat estres puntu bat zehauzin eragintzin horrek. Eta orduan lehenengo bi etapetan egia esan pixkat triste, pentsatzen nintzalai nire nivela ematen, eta enekala aukera nire maila emateko. Baina gero ja 3. etapan hasi ginean bai zeon amaieran portu txiki bat, 4 kilometrokoa, 3 kilometrokoa, eta hor bai eukinun aukera pelotoiko honenekin koronatzia azken portua, eta metan hoiekin sartzia, eta hor ja bai sentitu nintzen erosuo, zentzua hortan, aldet nire maila eman, eta sentitu behintzat Valentziko taldea kasu honetan, zerbait aportatzen nahi naizela. Eta gero kotiatu genitugun 4. eta 5. etapak, eta laugarrenian bi portu bastante haundi zeuden, eta 5. bai izan portu haundiko lasterketa bat. Eta orduan gogotxu azken bi etapak iteko, baina 4. etapan erorikoa izan nun, eta azkenian ezin izan una amaitu. Baina erori zinean, onenekin zinean? Bai. Bi igoera zian azken kilometrotan, eta lehenengo igoeran selekzio atintzan gutxi gura bera 10 ziklistekin, eta bertan geunden, baina gero berakuan beste 30 bat edo sartu zian berriro atzetikan. Eta bigarren portuan berriro 50 bat pertsona geunden pelotoian, eta bigarren portuan berriro nintzen selekzio bat, eta lehenengo bi txirrindulari juntzian aurretikan, eta ez geunden adi eta ezin izan genuen sartu horrea. Eta azkenengo kilometroan edo, erabaki genuen eneikateko Arianaketanik ritmo bizi bat jartzia aurrekoak harrapatzeko. Bai, Zumaiarra. Zumaiarra gaur egun. Eta erabaki genuen hori, ritmo bizi bat jartzia harrapatzeko aurrekoak, eta hasi nintzen nitiraka Ariana atzetikan, Ariana bigarren zeu generalian, eta naizta Valentziko taldiakin jun, ilusio etezin Arianak postu matitean naiz, eta nik ikusi, nik nahi nire karrera honen nahi, Ariana bigarren postuan egon da, laguntzeko presne hon da, laguntzen hasi nintzen. Hori legala da, laguntzian arabera? Bai? Bai. Ezin dezu taldekidea ez den norbait lagundu. Nio lagundu, mineria behitzago nintzen. Eta begiratu genuneako atzea, Ariana eta ni bakarrik geunden, eta harrapatu genitugun aurreko bat deskolgatu nintzen da, beste bat gure erruberan jarri izan, eta portua koronau eta 3-4 kilometrota geunden jameta iristeko dana bera, eta Ariana eta ni eginan relebatzen beraka juteko, eta busalako batean afiladoria Arianak enda lorrer hori nintzen. Hori bai ilegala dela. Hori ilegala, zori txarrez bai. Eta orain ja denboraldia amaitutan, ez da lasterketaren tartean geratzen den, urrengo urtean zer? Oain arte aurtengo temporadan oso ondo pasadet, asko sufrituet eta asko ikasi dut egia esan, eta gogotxuna urrengo urteko temporadako ere bai gehiago ikasteko, eta nik ematen zen progresioa, jarraitzeko progresio hortan. Baina bai argi dakatena da, ni ziklismoan hasi nintzanean lehen urtean, enun uste, horneaino iritsiko nintzanik ere espentsatzen nun. Afizio moduan hasiko nintzala, karrerak amaitze baldin benitun ondo, eta aurrian baldin baino beto, baina hori nekan ez da buruan hasieran. Eta ikusita ze progresio nahi nezen ematen, esperantza dazkat progresio hori jarraitzeko, baina betire disfrute puntutik, eta inoiz burua jungabe eta hankak beti lurrian. Baina orain, eta batez ere estatuko txapeletan ikusitakoarekin, seguro pretendiente profesionalen bat izan bordezula. Oaindik goizo da hortaz itziteko. Urtarrian hastea temporada, oaindik nik uste lasterketa desente duela, guk zoritxarrezia bukatu iteu lasterketak, baina nik uste dute rekuperazio prozesua pasatzen detenean juvenien karrerak iteko aukera izango detela, eta, behintzat, urrian Eibarreko karrera guztia dakau, eta urri arte lasterketa bat behar egin gabe eoteko, juvenien lasterketa batzuk iteko aukerak izango dugu, eta nik uste ni eta nire taldekide desente parte hartuko duela lasterketa hortan, eta bintzat erritmoa ez galdu. Beraz, zerbait badago, oraindik ere sukaldean dago. Bai, baldin badago, nik uste egiten edala, ez dago ezer erabakita, ez dago ezer hitzein da, así que printzipio zeulenen jarraitu, oso gustan hau talde honekin,
lehengo egunetik oso ondo tratatu jate, eta hori, pues, familia hau astu gabe, pues, albalin bada hemen jarraitu, pues hemen jarraitu. Hemengo eta Dotore Bismako familia importantea direla. Entrenatzen denbora asko pasatzen duzu, gauza asko egin behar duzu, sakrifikatu bat ere gauza asko, baina gero ere gauza honak ateratzen dira. Tartean, galdetu behar dizugu, hainbeste entrenamendutan zein da zure tortilla patata buena? Favoritona? Ba, egi esan, enaiz asko gelditzeko bani, Zai gustatzen gelditzia. Nahi izaten, dazkaten orduakin, eta bukaeran etxe iristen ezinean, ba, tokatzean ajan, eta listo. Baina, bueno, tortilla bat esan berro balin bada, Zumaiako tabernako bat, beti gelditze ganean, hori. Erabakita dakazu. Bai. Bueno, hauek batzutan nastu iteate, hauei zarautzeko gasolin deiko bat gustatzen zaie eta batzutan horrea jutegea. Baina, bueno, nik aukeran beti nahi Zumaian. Beti Zumaia zarautzen kontran? Bueno, bai, Zumaiarrak beti Zumaiarrak, Zumaia nahi beti. Azkeneko galdera, gure galdera klasikoa bota behar dizugu, beldurri gabe, ez daka misterioikan. Baina bai, batez ere aurten profesional askorekin izan garela, galdetu diegu, dani, ea euren txernolaritza jardunarekin etxe bizitza bat erosteko moduan dira. Zuk ez dut ustez, hemen eulenen soldata ez dut uste bakigun non da hon ikustegu hemen, baina agian urrengo urtean, bai? Zumaian, Euskal Herriko kostaldean zaila da, nahiz eta pogatxar batek zailtasunak dituzko. Zumaian justo, Zumaia, Zarautz, Orio, Getaia, nik uste ja beste nivel baten dagoela, etxia erosteko. Baina, bueno, momentuz etorkizuna da, ez dakit etorkizunak ze ekarriko igun, profesional, bueno, enikan ez dakigu, baina gaur, osea, oantxe presentia edo nola da, orainean, danetik emateigu eulenek, baina soldata bat ez dago, así que beste lan batetik bizi berko gea, ez eulenetikan. Eskerrik asko Maite denboratik, eskerrik asko zuei bidea ikusteagatik, horrelako txerrenduariak etorkizuna ziurtuta kate, seguro, sorte alde balin bakate, behintzat, eta jarraituko dugu gauza hauekin eta txerrenduaritzen guruko hainbeste gauzekin solazean. Mi esker eta Laura Alkutsari eskerrik asko bidea besteagatik eta horren arte. Eskerrik asko, Jorge. Zuei.